Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude, ondo? Ondo. Bueno, esan izena eta nu jaio zinan eta... Dominia Irazola, Aritalen Ibazkoa. Erki. Da jaio, Zaraustinen. Zenbat urte duzu? Zenbat urte? Da zazpilibet eta pikuko. Oso ondo. Zein ezien zure gurasuak, zela zuken izena? Eta nahi arrebak. Valentin Irazola. Bai. Maria Aritalen Ibazkoa. Bai. Eta basarritxe bizi zien, ero... Bai, basarritxe bizi zien bat azan, modistia. Bai. Da bestia zan, Argina. Argina? Da, kao, bizeke, basarritzen egeko. Ba, bizeke, zertu bezko basarritzen itxien biak, ez da gizu? Da, basarritzen eizizteko, haitxe, Arginen biherren kirtzon, da ma, etxien. Ondo. Kanau egita baku zinuen, behiseak eta... Ba, behiseak eta txalak, eta oiuek, eta akstua bai. Zue bai. Akstua bai. Eta ez nire ekartzen zinuen kalera, orduan? Bai, kartzen nire kalera, egun guztizan. Eta azokara etortzen zinen, merkaura? Merkaura etortzen zinen? Merkaura etortzen zinen? Bai, merkaura. Orduan etortzen merkaura, horrexon etortzen hastian behin, etortzen, ero... Egun guztizan. Egun guztitzan. Bai, egun guztizan. Nuzan orduan merkaua? Merkaua, lehenengo plazan. Bai. Zeran. Bai. Da gero hieben hori arkuek eta euselekuek. Bai. Zeran dat. Erizpidean ero? Ez, arkua... Bai, peiapian gero. Bai, Peiapia. baina arkua zen orain atarte dagoelekua. Bai. Bale. Fidelen... Bai. Azan arkua. Da, ane izan peskaderei zein kasetabi. Da, arekan hote ziren, daku kanpoen. Oso ondo. Zer moduz orduan etxian, auzueko ume asko egongo zian orduan, hango San Agustinko basarritzan? Bueno, masko, zei ginen. Sei zinaten zuek. Bai.